zergaitikan indargabetu nahi dugun lege hori, besteak beste ez gatozelako bat azpian dagoen argumentazioarekin, baltetikan inposaketa izan zelako, bistan da gaur egungo legebiltzar honetan indar politiko guztiak egonda, garai hartan hartu zen erabakia, ez zela gehiengo sozial baten islada, baina garai hartan gehiengo batzuk tarteko, hori birritan gaina errepikatu zitzaigun, esanez argi hemen gehiengo batzuk daude eta da gehiengo horiekin beste erabaki batzuk ere hartuko ditugu. Hori esate zitzaigun debate hartan, gehiengoarekin inposaketa bat gauzatu zen, eta bistan da momentu honetan ganbara honetako gehiengo nagusi batek inposaketa harri esaten diola ezetz. Inposaketa izan zelako, inposaketak ez ditugulako gustoko, eta gure lege proposamenaren zioan esaten dugu, indargabetu nahi dugula, eta aldi berean nabarmen gelditzen da, naiz eta gehiengo berriak ere egon badauden, eta sortu daitezken, alde guztietara begiratuta ganbara honetan, ez degula beste data bat, ojai egun bat proposatuko. Hain zuzen ere, indarrean zegoena, bertan bera utzi, indargabetu, eta etorkizunak erakutsiko du jai egun hori ospatu behar baldin bada, zegunetan izan behar dan, gehiengo zabal batek babestuta.